Ederra. Polita. Liraina. Apaina. Xarmangarria. Koloretsua. Berdea. Zer? Zer izarete? Betxe. Eibarri buruz. Xolasean. Ongi etorriak gaurko plazatik gaztetxea saioa. Gaur Eibarra etorri gara trenian. Zerikio? Baina itxena gara. Gipuzkera zein bardu gara? Bai, bai. Plazatik gaztetxean egoteko gipuzkoa izan da. Ia, jola. Pasairean amai bertxonariak? Gipuzkoanak. Zazpi saioak? Gipuzkoan. Ja, baina finala ondarruko gaztetxin. Ondarruko? Bai, gozaire. Bueno, zertan etorri gara guana? Ba, gaur hemen Eibarren lehenengo finalerdia jokatuko da, plazatik gaztetxeako lehenengo finalerdia, eta bila bigarren da beba. Eta esan bezala, ondarron jokatuko da final handia, maiatzen amabia. Bai, eta aurreko kanporaketak jokatu dira. Itziarren, Oñatin, Zabalguzen, eta Sestoa, bai? Hain zuzen. Guztira, guztira hogeita lau bertxolari parte hartu dute, eta hori amabia pasatea aurreko fase honetara. Guzkorrek. Eta binaka ez? Binaka parte hartu dute. Ez aurten lehenengo aldiz banaka izan dut. Bai, banaka! Txak! Venga! Bueno, ba, bertxolaria gorpiztuko ditugu. Ane peinagarikana. Piskat gutxi jo edan ezazu urrena. Ur etzutik, Mikel... Ai! Iturriat! Jokin Bergara. Aurkezle izateko balio ez zuela konturatu eta bertsolari izaten saiatuko da. Ander Zulaika. Instagramean sartu eta emaio zu laika. Yeah. Oier Etxebarria. Azpeitiarriz egin ezkero, azpeit tituluak jarri beharko dizkiogu. Urko Arregi. Bertxorrondan erakutsi zuen, ondo eta mozkor kantatzea konpatibleak direla. Eta jendea bero samar ikusten dugu inguruan, hasi gehiagir luzatu gabe. Guazen euren iritzia ezagutzera. Let's go! Herri erditik zarata eginez, pasatzen da Eusko trena. Pelotarako aldapan gora, jarri zuten aste helena. Ipuruak okupatzen du, herrian leku laurdena. Gaztetxe zarra izan ziteken, Euskal Herriko zarrena. Ea bertxotan konpontzen dugun, konpontzeko zaila dena. Bueno, Manu, saioa goitik berakoa, hasieratik amaierara, zuai jartzaile, sei bertsolari holtzan, Eibarko gaztetxean, iaz etenaldia egon zen plazatik gaztetxeran, gaietan ez da zalantzarik egon, argi esan dituzu goitik, bera, astiro, erritmoz, gestuz, berbaz,
Ba, hori galdera da edo... Agian, agian, gaiak laburregiak geratu dira. Ez? Zortziko horriak kantatzeko altxa, Ander eta Oriol. Zuek biak pisukileak zaren. Ikasketak... Saioa oso ondo, baina mendira ez dakit asko da joaten zaren, behintzat konstantzia gitxirekin. Ba, bai, egia esan mendian hau eta beste egun bateak utzuka du da, bertxoan nahi gualde bai, baina bueno, ikusko du. Saioan gustora? Bai, bueno, hasiera batean komoda, gero ia luzetxo intzait, baina, bueno. Konstante? Bueno, nik uste teoria gehiago dakigula praktika, baina, bueno. Mozki urtu nahi deztu, orko distan, ta txamarra guztiak bertan erantzia, baina patxala zartu jadezu antzia, bizitza ontan zer dan nere konstantzia, bizitza ontan zer dan nere konstantzia. Aurrera segitzeko gaur ezera gaiztu, ta horregatik naiz ni hemen zure maixo. Orain konstantziana bota duzu aiztu, konstantzia horrekin kostatuko zaizu, konstantzia horrekin kostatuko zaizu. Zure itoko zera alakoren baten jakin beharko zenun, lasaia izaten albora etorri eta goxoki esaten, azkar doan liburu bat irakurri edo peliku bat ikusi? Ba, segun momentu ez.
Bueno, eta segun liburu eta segun pelikula. Ba, ez da hit. Igual, bueno, ba, ez da hit, segun eguna. Nahiago pelikula edo liburua. Liburua niretzat gauza segurua. Gehiago ikastea baitet helburua. Ola soik aldatu daiteke mundua. Erderaz irakurtzen dugu gehienetan. Ta ondoren etortzen zaigu guri bueltan. Euskeraz generona dagoen honetan. Zerbait aldatu behar dugu guk benetan. Aske bizi alduzu seksualitatea. Horretarako hartu nahi nuke tartea. Ta zabaldu aurretik izten da atea. Horrela erresa da aske izatea. Aupa. Zez? Osea... Kamara frigorifikoa baita hori ez. Entxalada eta doritosak marrubiak dira batu. Eta gero aurpegira behitu tazazpi euro kobratu. Disimulua jubertzan hori zutu eginda irua. Nola uste zenuen zula lagun egiten dala irua. Gaur egun vegetarianismoak jodeze gauza bakarren. Aragirikan ez deu jarriko inorrez baztertzearen. Gaztetxea enpresa gixara hori aldago orain moda. Eskerra bertxolari hoiekin sua eropiztuko da. Jokin, Jokin ala Zifu. Zifuentes, aukera bat emaizu Cristina Zifuentes izan. Eta hori ez izan, baina patxarana abstemioa izan da tragoan edateko? Baina, patxarana edaten dut. Bai? Eta prez zaude kamara aurrean. Topatu gaitxi baina, eh? Bai. Eze, beste zer gaitxi, bai, bai, bai. Prez? Prez, bai. Patxarana ere prez? Trago txiki bat, eh? Trago txiki bat? Bueno. Wow! Abstemio batek patxarana edan du? Bai, topatu gaitxi edo zen. Isil-isilik mantendu nahian, prentsa dena hilabetez. Duintasuna ere badoa, eta mantentzen dut nekez. Hornoan ere aurpegi fina, betaurrekoekin betez. Kalera berriz atera egin naiz, arroxa marle potentez. Begiraderi esaten diet, ez naiz Cristina Cifuentes. Nere kongresu nere mitinta, bileretan sesioa. Madrildarrekin sarritan lortu nuela konexioa.
lanbideari ipintzen nion, irrifarrez pasioa, edozein moduz boterea zen, iristea desioa, ta azkenean ulertu egin dut, zer den humillazioa. Ander, saiatu zara eskapatzen, baina ez duzu lortu. Ta, bueno, azken agurra kantatu diozu plazatik gaztetxerari, ze sentsazio, zer esan nahi duzuaren kamara aurrean azken momentu honetan? Ba, sentsazio gazigo zua pixka ez da, ja urte batzu badiala ontan hasi ginala, baina, bueno, ja bada orduan ikuste atzetik handatu zena hileku alagatzeko. Ondo, ondo, baina ere jarraituko duzu hemen, ba, ez dakit, holtzapean bada ere, jarraituko duzu ona etortzen, ez da? Bai, lehen agurrian esan dut, ez da, ba, holtza gainetik ez bada, ba, behian edo albuan, ba, horri izango naiz laguntzen, nahi lagundu izan diaten bezala, ba, gustako litzaiak atzeti datozen nahire laguntzia. Oso ondo, oso pertsona ere dugarria. Gauz bat aintortu beharra dizu, plazatik gaztetxera, gazte sasoiko amante pero asutxua izan zera. Zuez bezelak ni adinean nola banoa aurrera, gure harremana ezin da izan gainetik saltota agur, barijoa ontzapera, nik nahi duteta zu nahi badezu, lagunak izango. Bueno, amaitu da gaurko Eibarreko final aurrekoa. Saio polita, beroa, ederra. Eta finalera pasatu diren hiru bertsolariak. Oier Etxebarria, etxeko baden Jokin Bergara. Eta Oñatitik Urko Arregi. Eskerrik asko etorri zareten denoi, bihar Deban ikusiko dugu elkar. Eta besterik gabe, segin mobilizatzen. Barixako gau ederra funda, beste peñere jakina. Orain laburte ere engendun, manutabiok alegina. Bikote ginen bi ahots baina, ahotxori bat egina, bat